Gaur iraiak 23, Labetik etorri gara, aurkeztu diguzuen reklamazio guztiak delegaritzaren aurrean entregatzera, nahikoa delako ordezkagunea, zozketagunea bihurtu delako. Iraieko 4. astean gaude eta oraindik geletan irakasleak falta dira. Eta lanean daudenen artean ere, batzuei euren aintzinatasun eskubideak urratu zaizkie 100 kilometrotara edo lanaldi murriztuak onartzera behartuz. Hortaz gain, delegaritzak itota daude eta hori sortzen ari da zuzendaritzek ezin komunikatu izatea delegaritzako langileekin. Horregatik, Labetik nahikoa dela esan behar dugu, gure pazientzia bukatu da, eta ardura falta nabarmena salatu nahi dugu Uriarte gidatutako Olatz Garamendi eta Jon Agirrerekin. Horren adierazle dira, orain aurkeztu ditugun dozenaka erreklamazioak. Eta Uriarteri esan nahi diogu eta Olatzi ez direla kasu solteak. Honek faio potoloa erakusten bai digu. Ez ditugu behar hau Euskal Eskola Publiko Komunitarioa defendatzen dituzten mandatariak, baizik eta ekintzetara bihurtzen dituztenak. Horregatik dimisioak eskatzen ditugu bai Olatzena eta bai Jon Agirrenera. Beste sindikatuei dei egin nahi diegu gurekin batera salaketa hontan bat egin dezaten, eta bestalde elkartasuna eta borrokarako eskua zabaldu nahi diegu delegaritzetan itota dauden langile guztiei.